gure ikasleek azkenean prozesu hau nahiko laburra izan arren, oso esperientzia intentsoa da, eta orduan hainbat kompetentzia garatzen dituzte, talde lana, euren ama hizkuntza ez den beste hizkuntza batean proiektu bat defendatzea, adituen aurrean euren azalpenak ematea, orduan biharko egunean oso erabilgarriak izango diren konpetentzia batzuk garatzen dituzte, arlo profesionalean garrantzitsuak izango direnak. Ikasleak hasieran egia da informazio gehiegi ez dutela txapelketa honi buruz, baina egia da denborak aurrera joan ahala, euren motivazioa handituz doala, eta horren adibide argia da proiektua euren denbora librean garatzen dutela, bai patio-orduetan, arratsaldeetan, asteburuetan behar bada baita ere, orduan nik uste horrek guztia esaten duela. Hitz egiten hasi ziren rotazioari buruz edo olako terminoi buruz, behar bada klasean ondino landu barik egosanak eta motivazioagaitik bakarrik, behar izanagaitik erabiltzen ebesanak. Eta orduan horrek lagunduzkun pausua emoten gero robotika bera gelara eroateko. Eta hain interesgarri iruditu jakun lan egiteko modu hau, erabaki genduala, ezin badugu ikasle guztiak Ferslegoligera eroan, formato hori ikastolara ekarriko dugu, eta orduan guk egiten duguna da, orain dela ja 4-5 urte, gure Legoñazpi deitzen dugun eguna, Ferslegolig formato bardinarekin, baina hor parte hartzen dabe ikasle guztiek, DBH 3. mailako ikasle guztiek, eta kurrikulunaren barruan sartzen dugu proiektu hau, formatu bardinarekin, zientifikoa, teknologikoa, baloreak, estana, landu egiten dabe ikasturtean zehar, eta gero Legoñazpi egunean, Ferslegolig txiki moduko bat egiten dugu, baina ikastola barruan. Era honetan lan egiteak eta klasetik kanpo, urteak eta gero bere frutua emoneban, eta orduan ondala 2 urte Global Innovation Awards sarietan parte hartzeko aukera auki genduan lehengoz, Ferslegoligen lortutako sariari esker. Orduan, Washingtonera joan ginen, gure Colors taldeagaz, eta esperientzia itzela izan zen. Batez ere, talde gehienak Amerikarrak zirelako, eta ara heltzen direnak oso kanpotik oso ikasle gitzi dira. Eta pasadan urtean ja lortu genduan be gure talde bi Espainiako finalera pasatzea, Ferslegoligeko finalera, eta uretariko bat mundu mailako finalera Estatu Batuetan berriro ere. Es una experiencia muy positiva porque el ambiente allí es completamente distinto, no es como edición, allí es un festival. Luego también la cultura allí es muy distinta y pues conoces a mucha gente, muchos equipos de todo el mundo. Haces contactos también. Este año, por ejemplo, tenemos el contacto de un equipo de Cambridge y además de eso, la experiencia en sí, todo el trabajo que has hecho, todo lo que has aprendido trabajando con el equipo, merece la pena. De hecho, como este año no puedo participar, estoy de mentora a los que van este año. Pasan urtean egin gendun lez, Legoñazpi proiektua, hau proiektu bardina edo antzekoa izango zala. Formatu berdina, ikerketak, bestalde ni lagun asko neukasan hemen barruan, eta ikusten nebazanean lan egiten, esaten ustien kauza zaila zala, baina gero motivazio itxela zala, robota ondo urtetzen zanean, patrocinadorak lortzen zendu zanean, adibidez marketingeko kontua ondo ateratzen zanean, kalkuloak, eta hainbat gauza gehiago. Horretaz gain, irakasleak, hemengo ikasleak, esaten euskuen balore asko lortzen zendu zala, adibidez taldean lan egitea, retu barriak lortzea, gainditzea, eta horretaz gain, denbora itzela pasatu behar dozu hemen, baina hori voluntarioa danez bakoitzak aukeratzen dau. Eta azkenean, egun horretara heltzen zarenean, hau da, Euskadira, Espainiara, pasatzen zaren lekura, ikusten dozu lan hori zerbaitengatik egin dozu eta harro sentitzen zara zure proiektuaz eta zure taldeaz. Gure apostua baloreak dira, Ferslegolig baloreak.